Gipuzkoa eta Araba artean dago parke hau, eta 6 mendilerrok osatzen dute. Bi gailur ezagunenen izena darama parkeak. Aizkorri Aratzeko mendilerroa muga naturala da Gipuzkoa eta Araba artean. Txokorik ezagunenetako bat, San Adriango tunela, komunikabide nagusietarikoa izan zen urte askoan. Urak zulatutako arpe hau Erdi Aroan izan zen erabilien. Erromesak, merkatariak, gerlariak, baita enperadoren bat ere, usu igarotzen ziren pasabide honetatik euren bidaietan. Tunelaren hegoaldeko irteera nabarmen da estua. Kondaira batek dioenez, Carlos Bosgarrenak berak ere, bizitzan lehen aldiz burua makurtu behar izan zuen handik igarotzeko. Ziurrenik, kondaira hori gezur hutsa da. Garai hartan zabalagoa izango baitzen sarbidea. Baina itzul gaitezen goialdera, eta aipadezagun mendilerro honek duen beste muga xede bat. Kantauri eta Mediterraneoko isuri aldeen banalerroa izatea. Aizkorri Aratzen egiten duen euriak bi bide hartzen ditu. Gipuzkoako isuri aldean, Deba, Urola eta Oria sortzen dira. Arabakoan berriz, Barrundia eta Arakil jaiotzen dira. Parke honek gutxik bezalako sarbidea du, halako ospea du, parkearena berarena gainditzen duela. Aizkorriko mendilerroaren magalean dago, Gipuzkoako zaindaria den Arantzazuko amaren santutegia. Santutegi honen historia 1969an hasi zen, eta 3 izan ziren protagonistak, artzain bat, zintzarri bat eta agerpen bat. Kondairak dioenez, udaberriko larun batean Rodrigo de Balzategi artaldea zaintzen ari zela, zintzarri baten hotsa entzun zuen. Soinua nondik zetorren jakin nahian, elorri batera iritsi zen, eta Ama Birjinaren irudia ikusi zuenan. Harrituta hura ikustean, esan zuen, arantzan zu? Badirudi hortik datorkiola santutegiari izena. Gertaera horrek eraginda, baselizatxo bat eraiki zuten, eta gerora, hainbat gorabehera izan ditu 500 urtetan zehar. Eraikitzeak, suteak, berreraikitzeak. Arantzazu erreferente nagusia izan da euskal kultura eta hizkuntzaren bilakaeran, eta baita erlijiozko arte modernoaren simboloa ere. 20. mendeko hainbat artista handiren lanak daude ikusgai basilikan. Esaterako, Apostoluen frisoa, Jorge Oteizak egina fatxada nagusian. Arantzazun du abiapuntua Urbiarako ibilbide ezagunak ere. Asko eta asko dira Urbiako zelaietara doazen ibiltariak, bai egun pasa, bai aurrerago jarraitu, eta gailurren batera igotzeko. Urbiako zelaietan hurbil senti dezakegu Mari jainkosaren presentzia ere. Berori da Euskal Herriko jainkosarik garrantzitsuena eta amalurra irudikatzen du. Aketegiren iparraldean dago, hain zuzen ere, Mariren bizilekurik nagusietako bat. Kondaira baten arabera, 7 urtean behin aldatzen du Marik bizilekua, eta aldaketa une horretan zerua zeharkatzen ikus daiteke. Bestalde, Mari hanboton dagoenean, euria egiten du. Aketegin dagoenean, lehortea da nagusi, eta Supelegorren dagoenean, uztak oparoak izaten dira. Mariren ondoan hegaldatzerik bagenu, parkeko beste paraje interesgarrienetako bat ikusiko genuke. Aran ederrau artzaintza gure nagusienetakoa da, eta bertatik ikus daitezke parkeko mendilerro eraldatuenak. Elgea eta Urkila ditugu aipagai, eta handago Gipuzkoako parke eoliko bakarra, Arabarekin partekatuta.
Tradizioa eta modernitatea elkarri esku emanda daude Aizkorri Aratzen. Beharrezko bezain zaila den orekaren bila. Orain arte bisitatu ditugun txoko ez gain, beste hainbat daude bisitatzeko. Arantzazu parketxea. Parke honetako interpretazio zentroa Arantzazun dago. Gandiaga topagunean, hain zuzen ere. Eraikin moderno horretan adieraziko dizkigute parkean egin daitezkeen jarduerei buruzko berriak. Arrikurutzeko kobazuloa. Oñatin dago, eta ara hurbilduz gero, arpeetako lehoi baten eskeletoa ikusteko aukera izango dugu besteak beste. Urkullu urtegia. 6 kilometro inguruko paseo zoragarria da, urtegiaren inguruan, eta nahi izan ez gero, piraguan ibiltzeko aukera dago. Aipatutakoa eta askoz gauza gehiago dituzu zain Aizkorri Aratzen.